Lehen esan dudan bezala, hauteskundetara aurkeztera erronka hartu dut, onartzen dut, zeuekin batera aurrera egiteko, zeurekin batera ba, jarraitzeko proiektu ilusionante honekin. Ni ez dakiz zelan sentitzen zarete zeuek, baina ni, naz eta gaur batzuei esan diet pizkat makal nagola, baina barrutik oso indartzu, oso gogotsu nago proiektu honekin jarraitzeko aurrera. Orduan, dana emongo dut, nire barruko guztia emongo dut lortzeko berriro. Eta seguro nago, lortuko dugula eta berriz gobernatuko dugu. Hau, egonkortu egin behar dugu, ez gara etorri bakarrik hasiak ipintzeko lurran, bebai etorri gara usta egiteko, ez dugu txiko haiei gure usta haiek batzeko, geurie da, eta merezi dugu. Horregaitik merezi dugu, 4 urte gehiago behar ditugu, behar dau Durango eta behar dute Durangarrok. Orduan, bakarrik hori esatea. Eskerrik asko eta aurrera danok, eta hemen egongo naz, burrukatzen nire ilusio guztiarekin eta nire indarra guztiekin aurrera egiteko eta irabazteko. Eskerrik asko.